Joanden martxoan eratu zen Euskal Herriko Foro Sozialak konponbide prozesuaren busaduraren aurrean hainbat gomendio egin zituen. Horietako batzuek zuzen-zuzenean eragiten diote gure kolektiboari. Gomendioak Euskal Preso Politikoen kolektiboak aurrera daraman hausnarketa prozesu eta dinamikatik etorri ez diren arren konponbiderako osagaiak biltzen dituen enean eta aski babe sozial eta politiko jaso duten enean aintzat hartzeko modukoak dira. Hartara, eztabaidaga izan ditugu iragan hilabeteetan. Ohartarazi nahi dugu zer nolako baldintza zailetan eta zer nolako jazarpenari aurre egin behar izan dion gure kolektiboak eztabaida prozesu honi ekiteko orduan. Kartzeletako errepresioa beti muturrekoa bada ere, pentsatzeko azenaren oso bestela eta erakundeak duela bi urte luze borroka armatua behin betirako bertan behera uzteko erabakiaren ostean, berori ez da malgutu, eta kasu batzuetan zorroztu ere eginda. Honaino, ez da iritsi aro berriaren usainik. Estatu Espainiar eta Frantsesaren baitu politikoak gara, eta egunez egun jasaten dugu kartzela funtzionarioen bidez eta berariak gu eta gure senide eta lagunak xehatzeko asmatutako kartzela sistemaren jazarpena. Salbuespen lege eta neurriak presoen eskubideak eta onurak beraria zukatu eta kaleratzeak oztopatzeko baliatzen dituzte. Ezinezko egiteraino. Horrela bete dituzte kartzelak. Sakabanaketak deportazioa esan nahi du presoontzat. Baina presoi baino, senide eta lagunei ekartzen die sufrimendu erantzia. Tortura, funtsezko osagaia da makinaria horretan. Espetxe politikarekin batera, prozedura judizialak berrikusi, kaltea ebaluatu eta erreparatzea ezinbesteko bilakatzen delarik. Kartzela politika, helburu eta interes politikoen mesedetan erabiltzen jarraitzen dute, Europatik sententziatu bezala, oinarrizko eskubideak urratuz eta bortxatuz. Lehen, enfrendamendua elikatuz. Orain, konponbidea oztopatuz. Euskal Herriaren askatasunaren etsaiek, oraingoan, bakearen etsai diren berberek, kartzeletako hormen artean ito nahi dute, Euskal Herritarren partaidetza erabatekoz, bururaino eraman behar den prozesu demokratikoa. Asmo hori ez jabetuta, konponbide prozesua lokaztu ez dadin, Euskal Preso Politikoen kolektiboak dagokion ardura hartu du bere gain. Kartzelara ekarri gintuena gure herriaren askatasun politiko eta soziala izan baitzen, eta kartzeletako ziegetatik ere militante eta borrokalari izaten jarraitzen dugu. Batzuntzat, urte luzeak iragan badira ere, azkenez, hormatzarretatik kanpoko askatasunen aiztea arnastu genuenetik, gure herriaren geroarekin arduratuta jarraitzen dugu. Borrokari lotzea erabaki genuen lehen egunean bezain beste. Hartara, gure ahalmugatua eta apala ematen jarraitzeko delibero fermua dugularik, gure hausnarketa eta ekimena ildo horretan kokatzea erabaki dugu. Euskal Preso Politikoen kolektiboak foro sozialak egindako gomendioi erantzuteko hausnarketa burutu eta bere posizioa finkatu du. Euskal Herritarrei eta eragileei eta baita Euskal Herriko gatazka konpontzeko ardura erakutsi duten nazioarteko eragile eta norbanakoei ere honoko adierazpen politikoa jakinarazi nahi die. Bat, gure ikuspegitik gatazka politikoaren ondorioak gainditzeko gatazka beraren jatorri eta arrazoi politikoak aintzat hartzea funtsezkoa da. Ibilbide horri sendoa behar da gure herriak jasaten duen gatazkaren konponbidea erabatekoa izan dadin. Gatazkaren jatorri politikoak konponbide politikoa eskatzen du. Bi. Normalizazio politikoa, proiektu politiko guztiak demokratikoki garatu eta gauzatzeko aukera bermatzean datza. Etorkizuneko gatazka saihesteko irtenbide politiko partzial eta faltsuak ekidin behar ditugu. Herriari, herritarrei iruzur egin gabe. Hiru. Konponbide politikoa integrala izatea ezinbestekoa den bezala
gatazkaren ondorioen eremuan, ikuspegi osoa kontuan hartzea ezinbestekoa da. Ondorioen atal guztiak kontuan hartu eta garatzea. Gatazkaren ondorioz, eragindako aldean hitzeko sufrimendua eta mina, zinez aitortzen dugu. 4. Ontzat ematen dugu, etak borroka armatua bertan bera utziz geroztik sortutako agertoki berria. Eta Euskal Herriaren askatasunen aldeko borroka aurrerantzean bide eta molde politiko eta demokratikoetatik egitea. Norabide horretan hartu diren erabakiekin bat eginez. Hortaz, inposaketari, zapalkuntzari, eskubide urraketei, aurre egiteko iraganean baliatu moldeari aurrera begira uko egitea berresten dugu. Eszenatoki berriekiko gure konpromisoa erabatekoa da. Berau sendotu eta errotzeko Euskal Preso Politikoen kolektiboak bere ekarpen egiteko erabakia berresten du. 5. Premiazkoa da salbuespen neurri eta egoerak bertan bera uztea. Tresneria judizial juridikoa egoera politikora egokitzea. Kartzela politika errotik aldatzea eta sakabanaketari lehentasunez amaiera ematea. Dagozkigun eskubideak baliatu, etxeratzea bideratu, eta egoera politikoan konponbide osoari begirako bultzada ekartzea. 6. Horiek horrela, ontzat eman dezakegu, gure etxeratze prozesua, Euskal Herriratzea lehentasunez eta kaleratzea ezinbestez, lege baliabideak erabiliz gauzatzea, guretzat implizituki zigorraren onarpena dakarren arren. Ados gaude, aurrera begira, legeek eta bere aplikazioek bere biziko papera betetzen dutela, eman behar diren urratsak sendotzeko izan behar baitute. 7. Gure etxeratzea gauzatzeko, prozesu hori egitasmo orokor baten baitan, modu mailakatuan, konpromiso indibidualarekin eta denborazur batean ere garatu izan dadin aztertu eta jorratzeko prestasuna dugu. 8. Gure jarduera politikoaren ondorio, gatazka politikoan izandako ondorioekiko erantzukizun osoa onartzen dugu. Gutako bakoitzaren erantzukizuna aztertzeko prestasuna ere badugu. Baldintza eta bermeak dituen prozesu adostu batean. Horretarako, 1. Euskal Preso Politikoen kolektiboak gomendioen inguruan adostasunak eraikitzeko eta aurrera egiteko gomendioen sustatzaileekin eta Euskal Herriko beste eragileekin harremana irekiko du. Gomendioen puntuen garapenerako formulazioak bilatzeko helburuz. 2. Kartzeletan bizi dugun salbuespen egoeren gainditzea laguntzeko, Euskal Preso Politikoen kolektiboak eragileen proposamen eta gogoetak entzungo ditu eta bereak konpartituko ditu prozesuak aurrera egiteko erabaki eta urratsek guztiongandiko behar duten babesa izan dezaten. 3. Herritarrei, instituzioei, eragile sozial eta alderdi politikoei dei egiten diegu prozesu integral baten barruan gure izaera eta duintasun politikoa. Zalantzan jarriko ez duen etxeratzea eman dadin adostasun zabala bila dezagun. 4. Ez da hau zailtasunen eta oztopoen atzean gordetzeko unea. Oraingoa ardura politikoaren unea da, guztiona, gurea ere bai. Gatazka politikoaren parte eta ondorio ere bagarene. Euskal Preso Politikoan kolektiboak ez dio bere ardurari itzuri egingo. Ez eta bestek zer egiten duten zeharka begiratuko berari dagozkionak egiteko orduan. Gatazkan bezala, konponbidean ere, aktore aktibo
eta eraginkor izateko konpromiso osoa baitugu. Ekina alguztiak egingo ditugu, esku zabaltasun osoz, Euskal Herriaren askatasuna helburu. Euskal presoak Euskal Herrira, amnistia, autodeterminazioa. Euskal preso politikoen kolektiboak, 2013ko abenduan, Euskal Herria bihotzean.